Estrasburgon gaude, A-Event delakoan, Europako gazte ekitaldian, eta gaurkoan Euskal Herriko ordezkari gazteekin elkartu gara, belaunaldi oso batek pairatzen dituen arazo larriak hizpide hartuta. Prekarietate sozioekonomikoa, etxe bizitza eskuratzea, eta hien etorkizunaren inguruko ziurgabetasuna. Arlo horietan, Euskal Herriko egoera lehen pertsonan ezagutzen duten 3 gazte izango ditugu solaskide, eta beraien esperientzietatik abiatuta hausnarketa politikoa egingo dugu gaur hemen etxeko eta Europako egoera desberdinak konparatuz. Egoeraren diagnostikoa ez ezik, aldaketarako proposamenak ere entzungo ditugu. Hitz egiteko eta entzuteko tartea hartuko dugu, elkarrizketa honen bidez gazteon ahotsa lehen lerrora ekartzeko. Beraz, ongi etorriak Edurne, Eraitz eta Ander. Bueno, hasiko gara orduan biltzen bazaizue prestatu dugun lehenengo blokearekin. Orain lehenik eta behin Euskal Herriko gazteek bizi duzuen prekarietate egoerari erreparatuko diogu. Lan merkatuan sartzeko zailtasunak, soldata eskasak, eta bizitza proiektu bat irudikatzeko ezin tasunak gero eta ohikoagoak zoritxarrez. Gaur egun, gazte izatea sarritan da ziurgabetasun betean bizitzea, ezta? Zuen esperientzietatik abiatuta, nolakoa da egunerokotasuna gazte batentzat Euskal Herrian, eta nola eragiten du prekarietateak? Hemen, gertatzen da gauza oso kurioso bat, ez? Eragilak ateratzen dituzte azterketak, inkestak maigaineratuz gazteok pairatzen ditugun egoera ziurgabe eta larri horiek, baina gero jarraian gobernua atera hori da beste datu batzuk maigaineratzen horri egoera hori buelta eman nahian, eta esan ez, gauzak hain okerrez daudela, baina uste dut hemen dagoela egitate bat, ez, eta ez dela oso, ez dakit, visionarioa izan behar ikusteko, gazteok aurrez aurre dugun egoera oso gordina dela. Ze ikusten da, lanaren eta etxebizitzaren arteko korrelazio hori edo langa hori handituz doala, eta beraz horrek pobretzen gaituela. Eta gaur-gaurkoz ikusten da adibidez, gazteok lan egoeran daukagun lan harreman esparru horretan oso egoera prekarian gaudela, adibidez partzialtasun tasak ikaragarri altuak direlako, eta datu guztiek diote hori dela zuzen ere haur pobrezia, emakumeen pobrezia eta gazteen pobrezia eragiten duen faktore nagusietako bat. Eta etxebizitzaren gaiarekin, zer esanik ez? Bat nator pixkat ez, Edurnek dioena erekin ikusita ere, askotan prekarietatea aztertzen dugula leku batzutatik, baina gure bizitzan prekarietateak hartzen dituela gure bizitzako demientxo pila-pila bat. Ez da bakarrik lana, bada ere etxe bizitza, bada askotan bizitza proiektu hori aurrera eramateko ditugun zailtasun nabariak, eta uste dut askotan partzialki ere aztertzen diren eremu horiek, gazte bizitzetan daukaten inpaktu hori ere, pixka dimentsio integralago batetik ere heldu beharko geniokela, ez? Nik hor bai aipatuko nuke ere gaztetasuna ez dela soilik adin kontua eta hor ere badaudela faktore asko eta niztasunari ere erreparatu behar diogula hein handi batean ez delako berdina 19 urterekin pairatu dezakezun errealitatea edo 27rekin pairatu dezakezuna, behin lan munduan igual egonkortze batean ere bazaudelako, baina bai uste dut gure belaunaldiak oroar gu ere adin bueltakoa garelako eta atzetia dozen belaunaldi horiek ere nolabaiteko garapenaren eta hazkunde infinitoaren ideia horretatik kanpo hazi eta ezi garela eta nolabait ez ikusi dugula munduaren zimendu horiek edo hain orokortuak ziren arau horiek nola eraitsi diren eta horrek ere etorkizun bati begira zenolako desesperantza ekartzeko gaitasuna izan duen ez. Eta uste dut hor prekarietatearen faktorea izan dela garrantzitsuenetarikoa eta nolabait zimendu horiek erortzeak ekarri duela inseguridade bat edo segurtasun falta bat ezinbestean nolabait konbatitu behar duguna bestelako eredu batekin eta baita ere bestelako politika batzuk mahai gainean jarrita eta hor uste dut prekarietatearen aurkako neurri zehatzak hartzea ezinbestekoa izango zaigula. Bai gaur egun dauden aukeretatik, baina baita bestelako marko batzuk berrasmatuz, ez? Bai, Eraitzek dionari lotuta hor oso interesgarria izan zen duela gutxi,
hilabete batzuk Nafarroako Unibertsitate Publikoan defendatu zen tesi bat. Bai. Eta oso interesgarria izan zen, pixkat gaztetasuna eta prekarietatea lotzen zituen tesi bat zelako, eta zerten zuelako, bere horretan zer den gazte izatea, zertan datzan gazte izatea, eta zer faktoreren arabera zaren gazte, eta ez. Eta hor prekarietatea bazen elementu nagusietako bat, hain zuzen ere, aztertzeko gaztetasunaren kategoria bera, ez? Ni justuki Anderren tesi berdina aipatuko nuen, Nafarroko, ez, gazte batek defendatu duen, eta horrek dio hain zuzen ere, gaztetasunaren bizi proiektua luzatzen ari dela, eta gazteen zera hori, iraunarazten ari garela, pues, nolabait proiektu autonomo bat garatzeko ezintasun horregatik, baina eskali berean jasotzen duguna da, heldu botere batetik edo beste belaunaldi batetik ikaragarrizko zama gure belaunaldiari. Eta hor dago kontradizio edo kontraesan nagusi bat, Eraitzek aipatu duenarekin ere oso lotuta, ez? Aurrean daukagun etorkizun aukera falta horiekin lotua, uste dudala, gure ondo ezan erabat eragiten duela. Eta hemen ez gara asko sartu etxe bizitzaren gaia, baina asko hitz egiten ari da, azken aldian uste dut ez dela, ez? Baina, uste dut hori benetan mahai gainean jarri barreko gauza bat dela, eta hor gaude ez, politika publiko ezberdinak borrokatzen saiatzen, bai udalgintzatik, bai legebiltzarretatik, ze uste dut dela, bai gure prekaritatean zentraltasuna hartu duen gaia. Nik azken kontu bezala prekaritateari eta etxebizitzaren arazoari ere lotuta, uste dut hor gurasoekiko menpekotasunak izugarrizko garrantzia duela, ez? Nolabait, gurasoek duten maila ekonomikoak baldintzatzen duelako gazte horrek izango duen gaitasun ekonomikoa eta autonomia ere, eta zentzu horretan askotan ikerketak egiten direnean, ez dela faktore hori kontutan izaten, eta badakigula gaur egun gure inguruan emantzipatzen diren gazte gehiena gurasoen laguntzarekin emantzipatzen direla, gure inguruan soldatarekin hilabetera iristen ez diren horiek gurasoen laguntza jasotzen dutela azkenea askotan, eta zentzu horretan uste dut nolabait prekaritate hori eta gaitasun ekonomiko eza hori denboran zehar iraunarazten dugula edo nolabait sistematikoa den enean horri ere referentzia egin behar diogula, eta gazteek dugun edo izan dezakegun gaitasun ekonomikoa ere modu individualean neurtu behar dugula. Izan ere, lan bat izan da ere, gero eta zailagoa da gazteentzat emantzipaziorako urratxe hori ematea, ez? Alokairuak, eskaintza eskasa eta gehienetan laguntza urriak urratxe hori eman alizateko, horrek asko baldintzatzen du etxetik alde egiteko aukera. Zuen ikuspegitik, zein da gaur egungo egoera Euskal Herrian emantzipaziorako urratsa emateko orduan? Ikaragarri zaila. Zailtasun handiak, ez? Eraitzek esan duena zentrala dela, hau da, ze ingurune soziokultural daukasun eskura emantzipazio jauzi horretan laguntzeko, ze bestela ezinezkoa da, eta ikusten dugu gobernu ezberdinetatik ari dilela, ez? Politika publikoak sustatzen, nolabait, etxe bizitza erosketa albidetzeko kontrako norabidean izan behar denean, ez? Hau da, etxe bizitza alokairua, nolabait, alokairu merkatua mugatu, presioak gora egin ez dezaten, eta esan dudana, kontrako norabidean gaude, merkatua askotan berotzen. Eta uste dugu, ez delari, ez direla gauzak egiten ari egin barko liratezken bezala. Erronka potoloa da, ez? Nik uste hor etxe bizitzaren prezioen igoerak, alkilarra edo alokairua emateko zailtasuna prezioen igoerak eta etxe bizitza publiko falta horrek horri gehituta prekarietatearen egoera daukaguna da gaur egun egoera. Horri aurre egiteko beharko litzateke nik uste instituzio publikoen jarrera pixkat proaktiboa, ez? Hor aurrera egiteko eta pixkat lidergoa hartzeko ere erronka horri bide emateko. Eta daukagu PSeren eta PNV-ren kontra reforma orain EAEK mailan horren kontra doana guztiz. Zuek hirurak zarete hiri ezberdinetakoak, hiri ezberdinetan bizi zarete. Esan daiteke egoera guztia orokorra dela, hiri eremuan ematen den egoera uniforme bat edo diferentziak badaude iriziri?
nik uste dut badaudela diferentziak nagusiki hiriburu oso turistikoak edo oso turistifikatuak daudenetan, egoera asko aldatu delako azken urteetan eta gainera inbertsio publikoa handia egin delako turismo hori egon dadin urte guztian zehar, ez? Nolabait estazio desberdinetan turismoa ezartzea gora aipatzen da, udan ez egoteko hainbeste turista, baina egia da, azkenean urte guztian gaudela turismoarekin adibidez Donostinez, eta horrek prezioen igoera ikaragarria ekarri duela. Azkeneko 4 urteetan esango nuke Donostin etxe bizitzak igo direla, agian 200 eurotan, orain dela 4 urte alokatu genezaken etxe bat 800etara eta orain ez da existitzen hori. Gehituko nuke gainera, igual Iruña eskualdean, nire herrian ere, egoera bestelakoa da, baina zailtasunak ere nabariak dira, osea, bertan ere eskaintzarik ez dago, alokairuak ere egoteko eskaintzarik ez dago, eta hor azterketa interesgarria egin barko litzateke, ea nork dauzkan hor etxe bizitzak propietatean eta nola dagoen banaketa hori eginda. Eta areago gehituko nuke, ja daukagun erronka potolo honi gehitzen badiogu lurralde artikulazioaren ideia, ez? Hor Nafarroan daukagun erronka handienetariko bat ere badelako ere herriak ustutzen ari direla eta denak ere metropolizazio dinamika horretara bideratzen ari delako guztia. Orduan bai, esango nuke iriziri herri-zerri egoera desberdina dela, baina guztitan ere nolabaiteko elementu amankomunak daudela eta horiei aurre egiteko, bide berdinak edo parekoak, berezitasun martxan jarri beharko liratekela. Eta horrek jabetzarekin ere zuzeneko lotura duela, ez? Egon dela kultura bat frankismotik eratorri dena, jabetzaren aldeko apustua egin dela, eta zentzu horretan oraindik ere oso zaila egiten zaigula alokairurako pausoak ematea edo alokairu pribatua eta batez ere publikoa sustatzeko benetako politikak egitea, ulertzen dugulako jabetza izan behar dela gure etorkizuneko helburu nagusinetarikoa, baina kontutan izan da ere gaur egun bizitzak asko aldatu direla eta ez ziurgabetasuna, baina bai aldakorragoak diren bizitza ereduak ere mantentzen ditugula eta agian ez dakigula norekin bizi nahi dugun hemendik 10 urtetara eta gaur etxe bizitza bat erosteak ere hipotekatu dezakela zure bizitza zentzu guztietan, ez? Uste dut horregatik alokairuaren bizitzeko eskubide hori ere gauzatu behar dela eta gaur egun adibidez, hirietan ematen diren arazoak eta turismoari lotutako arazoak ere zuzeneko lotura dutela jabetzarekin eta bigarren etxe bizitzaren ideia horrekin eta Gipuzkoan hori oso ondo ikusten da, ez? Gipuzkoa nahiko lurralde zabala da eta herrietan nahiko jende bizi gara oro har, baina bai bigarren etxe bizitza asko daudela. Donostia bezalako hirigune batean uda pasatzera jende asko joaten dalako, ez? Eskualde oso konkretu batzuetakoa, baina jende askok du bigarren etxe bizitza eta uste dut hor inbertsio bat egin behar dela, edo behintzen lanketa bat, ariketa bat ere ulertzeko bigarren etxe bizitza hori ustuta izateak urte guztian zehar ez duela zentzurik eta beraz politika aktiboagoak egin behar direla hori sustatzeko. Nik lehen hori aipatu nahi nuen, ez? Orain gaur gaurkoz politika guztiak jabetzara bideratzen direla, kontrako norabidean joan behar direnean, legeak horrela jasotzen duelako ere hain zuzen ere, eta hori uste dugu garrantzitsua dela. Horregatik aipatzen duen, ez? PSeren eta PNVren kontra reforma, eta hartzen ari diren politika guztiak. Eta gero oso garrantzitsua iruditu zait ere, Anderrek bota duena, landa eremuen eta hirien arteko, ez? Oreka horretatik, hor ere herri bezala, nazio bezala, apostu bat egin barko genukelako oreka bat bilatu, eta dauzkagun erronka hoiei, herri bezala eta nazio bezala dauzkagun erronka hoiei aurre egiteko. Eta gero dago beste gauza bat, eraitzek ere aipatu dena, eta oso interesgarria iruditu zaidala, askotan alokairu presio altu horiek ez ordaintzagatik, gazte askok ematen dute, etxe bat erosteko jauzi hori askotan, ekonomialetik, merkeago ateratzen delako zoritzarrez, eta noski gurasoen laguntza ondoan baduzu, baina horrek egiten du marko kultural oso bat ezarri. Eta ez bakarrik jabetzaren, eta zera filosofia ezarri, baizik horrek dakartzan beste ideologia eta balio asko aldatu ezin direlak irudikatu. Familia eredu konkretu baten arabera eraiki da etxe bizitza politika, hori sostengatzeko, arkitektura bera ere etxe bizitzena horren arabera eraiki da, eta uste dut hitz egiten dugunean etxe bizitza eredua eraldatu eta aldatzeari dagokionean hor ere jarri behar dugula fokoa, eta uste dut gure belaunaldiek
nolabait ja hori zalantzan jarri dutela eta agian arrakalatzen ari dela ere etorkizun desiragarri bat, familia eredu konkretu batekin, edo horrek soilik emango digula estabilidadea pentsatzearekin, ez? Eta uste dut hor, ikuspegi feministatik egin direla, familia ereduak hausten ari direlako. Osa, familia eredu tradizionala barkatu hausten ari delako, eta horrek ere eraman behar gaitu pentsatzera beste etxe bizitza eta beste bestelako sostengu espazio batzuk eraikitzen ari garelako, eta agian ere etxe bizitza zaintzarako espazio bestela identifikatu behar dugulako, etxe bizitza auzoa, kalea edo hiriarekin lotura izan. Komunitatearekin lotuago eta errotuago gongo den espazio bezala. Bai, hau importante da, zeren arte etxe bizitzaren problematika zitzaiten dugunean, lehenengo burura datorkiguna da alokairuen prezio altuak, espekulazioak ere jokatzen duen papera ez, baina egoera honen guztiaren aurrean, zuek eremu instituzionalean ze motatako hutsuneak identifikatzen dituzue eta zein norabidetan hartuko zenituzke iniziatibak instituzioetatik eman beharreko erantzun horiek mahai gainean jartzeko? Gaur egun nik uste dut etxe bizitza politika pentsatu eta identifikatu dela une oro, jabetzari buruzko politikei dagokinen, adibidez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan etxe bizitza lege oso garrantzitsu bat atera genuen aurrera 2015ean, kostatu dena asko aplikatzen hastea, baina guk etxe bizitza eskubide subjetiboa aitortua daukagu. Eta horrek implikatzen du, gaitasunik ez duenak etxe bizitza, gaitasun ekonomikorik ez duenak etxe bizitza batera sartu ahal izateko, administrazio publikoak emango diola etxe bizitzarako eskubide hori aitortua duelako, ez, subjetiboa. Baina zer gertatzen da, ez daukagu alokairu publikorik, ez daukagu parke nahikorik, beraz horren ordez ematen da 300 euroko prestazio bat, etxe bizitza bat merkatu librean alokatu ahal izateko, ez? Eta hori da betiko arazoa, dirua ematen da, jabei dirua ematen jarraitzeko, alokairuak ordaintzeko eta prezioak igotzen jarraitu ahal izateko. Nolako neurriekin gertatzen dena da, merkatuak absorbitu egiten dituela, ez? Eta azkenean alokerak 300 euro garestiago gertatzen dira. Epe motzeko irten bideak, momentu batean lagungarriak izan daitezkela, ez dugu esetz izango, baina hoiek, lehen handerrek izan bezala, politika publika ausartekin, ez? Kombinatu behar dira, bestela ez goaztelako inora, zuk izan bezala, merkatua berotu eta, ez, presioak igo egiten direlako. Nik ere hor ideia bat ere gehituko nuke. Uste dut, beti oinarri hartu behar dugun ideia dela etxebizitza, bizi proiektu duin bat egiteko beharrezkoa den baldintza badela. Eta hortik hasita, eraman beharko liratekeela politika publiko guztiak. Esan dut ere, instituzio publikoek nire ustez hartu behar dutela dagokien ardura eta hartu behar dutela jarrera proaktibo hori ere, eta areago, eta hau da ideia, gehituko nuke, nik uste planifikazio publiko minimo bat behar dela ere honetan, ez? Esan nahi dut, hemen gaude, gobernu maila ezberdinetan ari garen gazteak, izan foru gobernuak, izan udalak, baina nik uste hor ere, administrazio maila ezberdinen arteko lankidetza horretan eta hori eskumen esparru ezberdinetan ere, hori, bakoitza bere papera bete behar duela eta planifikazio horretara bidean ere, uste dut lankidetzarako tarte handia dagoela eta horri ere instituzio publikoek heldu behar diotela. Eta behin bizitzen ari garena da, etxe bizitza publikoaren ez, estandarra edo zenbakia murriztu nahi dutela, promotoreek edo enpresa hondiek gehiago eraikitzearen aitzakipean, baina ikusi dugu politika hori ez, edo eredu hori aspalditik datorrela, eta hain zuzen ere hori izan dela egoera honetara ekarri gaitu ona, eta beraz behar da aldaketa potente bat, egoera honi irtenbide potente bat ere emateko. Eta planifikazioa hitz egiten dugunan ere estrategikoak izan behar garela eta erronkak ondo identifikatu, trantsizio ekosozialaren momentuan gaude eta horrek inplikatzen du gure eguneroko bizitza sostengatzen duten zimendu horiek birpentsatzea beste termino batzuetan. Eta etxe bizitza ulertzea lurralde antolaketarako eremu estrategiko bezala, ez edifizio bat bezala, baizik eta bizitza egiten dugun eremu bat bezala, eta nolabait, auzokideak nolabait ezagutzeko, elkar ikusteko, terminoak eta espazioak ere eraikitzea, eta batez ere, etxe bizitza horiek jasangarriak izatea, eta eredu jasangarriagoetan bizialko garen espazioak eraikitzea. Eta uste dut gaur egun etxe bizitza ez dela soilik privatizatzailea, baizik eta ere, pribatiboan nolabait ez dugulako irudikatzen etxe bizitza horrek nolabaiteko
akzio komunitario baterako eremu izan behar duela, eta ez nik bertan sukaldatu lo egin eta dutxatzeko. Totalmente, nik lehen esan duzu klabea, nik uste dut proiektu neoliberala utzia etorri zaigula belaunaldi honetara, ez? Eta horrek eragiten du, ez bakarrik, pentsatu behar dugula, zentzu komunitarioan, ez da bakarrik porrot material bat, porrot kultural bat izan da, eta horrek kriston eragina egin du, ez? Gure psikologian, gure egora animikoan, eta uste dut eraitzek lehen esan duena, etxe bizitza, zaintza bezala ulertzea, komunitate bezala ulertzea, eta bestelako bizitza proiektuak aurrera eramateko gako bezala pentsatzea oso garrantzitsua dela. Eta bereziki ere, lehen esan dute, nazio ikuspegi bezala, herri bezala dauzkagun erronka potolo hoiei, eta hor sartzen da erronka ekosoziala, hoiei erantzuteko. Hor daukagu ere, Ignacio ikuspegitik hitz egin da eta ikusiko dugu nola ateratzen den, baina Nafarroako kasua ere, orain entzuna izaten ari da. Ja, gune tentsionatu deklaratuak baditugu, eta hor bide oso bat dago egiteko, orain ere, foru gobernuaren eta udalen arteko harremantze horretan ere, ikusiko dugu nola garatzen den, baina aukera polita izan daiteke irakaspen moduan ere, gero nazio mailan ere horrelako esperientziak ere, eta dena ondo bidean, prezioen igotzea, sarbide falta horri aurre egiteko, erantzunik ematea eta modu planifikatuan egitea, aukerarik dagoen ikusiko gu. Bai, Euskal Herriko pixka bat egoeraren elementu nagusiak identifikatu ditugu, gutxi gora bera, baina gaur Estrasburgen gaude, ez? Youth evento honen mugetan, eta beraz, igual interesgarri izango litzateke erreferentzia egitea Europako beste hainbat lekutan, adibidez etxe bizitza inguruan edo eta gazteek dituzten bizitzeko eta arazo nagusiei heltzeko zenolako neurriak hartu diren eta begiratzea gure eremuan ere aplikagarriak izango lirateken, ze irudi daukazuen hortaz. Adibidez, Austria edo Herbehereetako alokairu sozialaren eredua, nahiko ezaguna dena, gazteei zuzendutako kooperatiben kontua, bizileku komunitarioak, zuk aipatu duzu zerbait norabide horretan, alokairuen prezioaren mugaketa ere aplikatzen da beste hainbat estatutan, hori partikularki estatu frantsesean, eta gero gaztei zuzendutako laguntza publiko automatizatuak Alemanian eta Suedian ematen direnak. Horietatik eta Euskal Herrira zer eraman genezake praktika honen errepaso honetan? Nik uste eta asko, baina uste gaur egun etxe bizitza hitz egiten dugunean gure eredu nagusienetarikoa biena dela. Zuk hartzen duzu bienari buruzko artikulu bat, ikuste dituzu bertan nola bizi diren eta etxe bizitza kooperatibo horiek zer diren, ze askotan pentsatzen dugu ere etxe bizitza kooperatibo batean edo komunitario batean bizita, agian zure independentzia edo autonomia hori galtzen duzula, eta justu kontrakoa da, ez? Irabazten duzuna da, zaintzarako espazio bat, jendarte bat, komunitate bat, eta era berean ere espazio autonomoak dituzu zuk zure bizitza garatu ahal izateko, ez? Eta uste dut hor, oso interesantea izatetik arago, guztiz desiragarria dela gaur egun alako errealitateak eraikitzea etxe bizitzari dagokionean, ze gaur egun ataka batean gaude, iristen da momentu bat bizitzan, adin bat, esango nuke nagu pixkat adin horren bueltan gaudena, ez dakizula oso ondo zer egin bizitzarekin. Eta gaur egun, gure errealitate ekonomikoari erreparatuta, ia ezinezkoa da bakarrik bizitzea ere ez da guztiz jasangarria trantsizioko sozialaren ikuspegitik, bikoterik izan ezean, arazoak izan ditzazkezu etorkizunari begira, alokairua ordaintzeko edo hipoteka ordaintzeko, eta bakardade puntu bat ere sentitu dezakezu, zilegia dena eta normala dena, askoz ere individualistagoa eta nolabait oso bakartuta bizigaren mundu digital honetan, ez? Beraz, horri aurre egiteko etxe bizitza da daukagun herramienta importantenetariko bat, benetan politika eraldatzaileak egin ahal izateko eta jendarteari adierazteko eta guk ere ulertzeko benetan zainduak izango garen espazioak eraiki ditzakegula eta publikoki hori bermatu daitekela. Ze uste dut hori gaur egun Euskal Herrian ere kooperatibismoari lotuta izugarrizko aukerak egon direla eta jende asko ari dela proiektu horiek garatzen kooperatibismotik,
baina hori publikoki bermatu behar da, ez? Eta badaude aukerak hori egin alizateko, ze jende guztiak ez dauzkagu gaitasun sozial berdinak eta kulturalak eta ekonomikoak ere, eta halako proiektuak publikoki finantziatu behar dira. Osea, nik hor uste dut gakoa dela hori zuk esan duzuna, ez? Osea, gaur-gaurkoz neoliberalismoaren porrotak ere eragin du, ez? Hautatutako bakardade baten sentsazioa eta gero eta gehiago jartzen dugu mahai gainean auzi hori, sare sozialekin ere lotuta horrek eragiten digun, ez? Osasun mentalean inpaktua. Eta etxebizitzan, etxebizitzak horrek, zer eragin esan dezakeen. Nik uste hemen gakoa da, politika asko jarri behar direla, esperimentatu behar dugula politika ezberdinekin, eta ez dugula ezer baztertu behar. Baina gaur-gaurkoz ezin duguna onartu da, etxebizitza politikak murriztea diru laguntza batzuetara, gainera EAeko gobernuan dauzkagu, bat, departamentu batetik ateratzen dena, beste bat, beste departamentu batetik, gobernuko alderdiek ez daukatelako etxebizitza politika berdina, ez daudela asko, ados, etxebizitza politikan, beraz, bi laguntza ezberdin dauzkagu, nahasmen bat, sustatzen etxebizitza erosteko abalen dekretu bat edo proiektu bat, zeinak bakarrik eragingo duen, ez? Eragingo dien bankoen irabaziak handitzari. Nik uste dut hori dela baztertu beharrekoa eta guazen esperimentatzera etxebizitza politika berritzaileekin hemen ezin dugulako ezer baztertu, egoera oso larria delako. Bai, ari ginen ere jarrera proaktiboaz, baina jarrera proaktiboa ez ezik ere behar da nolabaiteko koherentzia maila bat ere administrazio maila ezberdin artean, baina baita ere administrazio berearen baitan, ez? Nik esango nuke badaudela Europa mailan esperientzia politak eta egoerari ere aurre egin diezaiokegula, ez bakarrik arazo moduan, baizik eta erronka moduan, Eta politika publikoekin askotan gertatzen da, ez? Beti esan dugu ere, jabetza pribatura bideratutako logika baten pean zuzendu den politika bat, horri buelta ematea agian kostatu daitekeela, baina ikusita ere Europan bota iren eta ezagutzen nahi ditugun bestelako aukerak, hor badagoela ere, aukera bat, diodan moduan, pixkat ere saiatzeko Euskal Herria mailan bestelako politika publikoi eusten, alokairoa mugatzea ez ezik, alokairu sozialarena ere azpimarratuko nuke, nik uste hor badaukagula ere bide bat egiteko eta politika publikoei lotuta edo instituzio publikoetatik horiek ere egiteko eta lotzeko, saiatzeko behintzat, eta hori bidean, aukera ere moduan azpimarratuko nuke. Erronka badaukagu, arazoa hemen dago, baina guztion artean, esan nahi dut, administrazio maila ezberdinen artean, eta beti ere ikuspegi komunitario horretatik eta komunitatea zaintza guzti horik txertatuta, aukera polita izango litzatekela ere honi horrela aurre egitea. Oso ondo, goazen hirugarren blokera, eta honekin ja amaiera emango digu saioari. Hitz egin dugu, pixka batez, dauden arazo gazte ikuspegitik, dauden arazo nagusiei buruz, prekaritatea, etxe bizitza, politika publikoek dauzkaten hutsune nabarmenak. Baina horiek guztiak aztertuta badago galdera zabalago bat ere. Nola ikusten dugun, nola ikusten duzuen, zuek gazteok etorkizuna, zein norabidetan eraiki beharko litzateken belaunaldi berri honen bizitza. Zuek hori guztia nola ikusten duzu? Zein da zuen ustez belaunaldi honen erronka nagusia etorkizunari begira, eta zein da zuen itxaropena? Badakit galdera oso potolo eta zabala dela, baina helduko diogu pixka bat hau bukatzeko. Eraitzek esan du bat, eta gainera eraitzek askotan errepikatzen duen gai bat da trantsizio ekosozialarena, eta horretan gaur egungo belaunaldiek eta etorriko direnek ere izan beharreko parte hartzea, eta dauzkagun eskubideak mahai gainean jartzea. Nik uste dut, etorkizun bat irudikatzeko hori dela ardatz nagusia. Gaur-gaurkoz, aurrez aurre duguna oso iluna delako, gerraz inguratuta gauden eta genozidioz inguratuta gauden herri txiki bat gara, baina uste dut herri txiki bat bezala asko dugula egiteko, oso, esperimentatzeko oso gune egokia dela uste dut Euskal Herria, eta hortik aurrera, udalgintzatik asko dagoela egiteko,
Aitor Anderrek gehiago dauka esateko, baina uste dut badauzkagula gauzak trantsizioko soziala ardatz bezala hartuta, eta komunitatearen eta eta afektu berriak bilatze horretan, badaukagula bide poli bat eraikitzeko moduan, eta horretan ari garela uste dut gainera, Nik azpimarratuko nuke, batez ere azkena, bota duzun azkena. Ja lanean ari garela, ez dela hau ere, etorkizunera begira, lanean ari garela eta gainera sutsuki esango nuke, ez? Bakoitza bere esparruan, esparru askotan, bakoitza bere lurraldean, baina hori Euskal Herria, etorkizuneko Euskal Herria hori irudikatze bidean, eta izan etxe bizitzari lotuta, izan dauzkagun bestelako erronkei lotuta ere, nik uste ez gaudela geldirik eta hori azpimarratu nahiko nuke. Ezagutu dugula neoliberalismoaren eredu hau, bizi izan dugula, pairatu ere izan dugula, eta pairatzen ari garela hein handi batean, baina horrek ez gaituela ere gelditzen, lanean ari garela diodan moduan, eta horrek ere ekarriko dituela etorkizune begira ere ezagun nuke maitza politak. Nik esango nuke aro aldaketa baten aurrean gaudela, eta horrek beldurra eta bertigoa eman dezakela eta ematen duela, gauza asko aldatzen ari direlako, eta ziurgabetasuna nabaria delako gure bizitzetan. Askotan etorkizuna bera irudikatzea ere kosta egiten zaigulako, ez? Baina esperantzari ere heldu behar diogula, eta ideia horretan ere sakondu behar dugula, eta gaur egun aurrean dauzkagun erronka horiek ekar ditzazketen eszenatoki posible horiek modu desiragarrian irudikatzen hasi behar garela ere, ez? Eta trantsizioko sozialarena Edurnek esaten zuen bezala, ezinbestean erronka bada, ze planeta honek ezin du horrela funtzionatzen jarraitu, eta horrek exigitzen du aldaketa bat gure pentsatzeko eta bizitzeko moduetan, eta hori ezinbestean instituzio publikoetatik eta administrazio publikoetatik planifikatu eta nolabait estrategikoki landu behar da, baina era berean trantsizioko sozialak aukera besterik ez dizkigu ematen, gaur egun gaizki ikusten ditugun edo ez ontzat irudikatzen ditugun praktika horiek aldatzeko, ez? Nork ez du nahi bere etxeko lehioa iriki eta hiri batean bizita, kotxen bozinak entzun beharrean, bizikleta entzun edo umeak jolasean dauden parke bat ikusi, ez? Uste dut horretarako aukera errealak ditugula eta hor hiri ereduak, herri ereduak eta nola ez gure nazioaren eredua bera eta gure nazioa bera irudikatzeko aukera erreala dauzkagula eta badagola esperantzarako pasio eta pultsioa. Eta lehen esan dudana, nik uste Euskal Herria horretarako oso eremu polit bat dela gauzak experimentatzen eta gauzak probatzen hasteko, eta horretarako behar da, hiru eremu administratibo nagusien arteko lankidetza bat, eta etorkizunera begira aposto estrategiko batzuk martxan jarri, eta uste dut hori egin daitekela, eta hori egiten ari garela, saiatzen ari garela, eta gure onena ematen ari garela, egia da asko dagoela egiteko, baina uste dut Euskal Herriak ematen duela beste etorkizun bat irudikatzeko kriston aukera polita. Hasi naiz botatzen ere, ez? Uste dut hori prekarietateaz mintzatzen ari ginenean, askotan partzialki heltzen diogula gaiari eta integraltasun eta estrategikotasun puntu horretatik ere heldu behar geniola. Bukatzeagatik esan nahi dut, uste dut ari garela ere josten dimentsio ezberdin horietan lanean egiten, eta uste dut ez dakit bota, baina utopiaz ere edo esperantza horretaz ere mintzo gaitezkela, eta batez ere egiten ari garela ere. Eta azkenitz bezala barkatu, noski horretarako izan gabe doa, burujabetza gehiago behar duela Euskal Herriak, eta utopia horretaz ari garela, noski Euskal Herriaren burujabetza irudikatzea funtsezkoa dela. Uste du, burujabetza formal gehiago beharrezkoa dela, baina, kultural gehiago ere, orain bizi ditzen ari gara Euskararen kontrako, erasoaldi oso bortitz bat. Eta uste dut, etorkizunaz ari garela, utopiaz ari garela, Euskal Herriaren burujabetza hori ere irudikatzea funtsezkoa dela. Perfecto. Hainbestean, eskerrik asko zuen aportazio guztiengatik. Uste dut oso ideia interesgarriak jarri dituzuela mahai gainean, eta seguro zentralak izango direla, aldez aurretik datuzkigun erronkei aurre egiteko momentuan, ez? Gaurko elkarrizketa, nahiz eta oso eremu instituzionalean egiten ari garen, ez? Hemen Estrasburgon Europako Parlamentuaren eraikinean, ez da bat ere formatu instituzionalea eman, formaltasun horretatik atera nahi izan dugu, eta uste dut zuen ekarpenek balio handia daukatela. Ez da ohikoa izaten, honelako espazio batean, horrelako hausnarketak egin ahal izatea, iYouth event honen testu inguruan egin ahal izan dugu, eta, behin berri hori eskerrik asko zuen hitzengatik, zuen konpromisoagatik, eta zuek zaretelako
Euskal Herriaren askatasunaren proiektua aurrera aterako duen belaunaldia. Mila esker eta besterik ez, gustokoa izan duzuelakoan espero dugu, aukera gehiago izango dugula, formatu honetan bertan beste gauza batzuk egiteko eta hurrengo arte. Agur! Eskerrik asko.